ordenagailuek zenbaki bitarrak erabiltzen dituzte. Zenbaki bitarrak batak eta zeroak erabiliz egiten dira. Batzutan zenbaki hauek ikusten ditugu eta ez dakigu zer diren. Eta horregatik azalduko dut zenbaki bitar batetik zenbaki hamartar batera pasatzeko nola egiten den eta aldrebes. Hasteko zenbaki hamartar batetik zenbaki bitar batera nola pasatzen den erakutsiko dizuet. Eta zenbaki hamartar bat guk dakigun zenbakia da, hau da, batetik bederatzira doazenak. Aukeratu dudan zenbaki hamartarra 78 da. Eta orain, egin behar duguna da, 78 bitan zatitu. Hau da, egiten dugu zati bi, eta hau da, 39, ondarra kontuan hartu behar dugu beti. Eta horrela, jarraituko dugu, ez? 19, eta ondarra izango da bat. Eta horrela, amaitu arte. Horrela jarraituko dugu batera heldu arte. Orain, zenbaki bitarra lortzeko, zenbaki hauek hartu behar ditugu. Hau da, ondar guztiak eta azkeneko bata. Eta zenbaki hauek adrebeseko eran jarriko dugu. Hau da, hasten dugu batetik eta gorantz. Eta jazta. Horrela jartzean, badakigu nola egiten den zenbaki hamartar batetik zenbaki bitar batera. Eta zenbaki hau, badakigunez, 78. Orain, zenbaki bitar batetik zenbaki hamartar batera pasatzera goaz. Aukeratu dudan zenbaki bitarra hau da. Orain, zenbaki hau modu honetan jarriko dugu. Zenbakia horrela jartzean formula bat egingo dugu. Zenbakia, bider bi, eta ematen duena, kasu honetan bi. Jarriko dugu zeroaren aurretik, eta gehituko ditugu. Gero batuketa egin ostean, emaitza bider bi egingo dugu berriro. Egoera honetan, 4 emango du. Hurrengo kasua, bider bi, berdin 10. Eta horrela, amaitu arte. Eta ematen digun zenbaki hamartarra, 81 da. Gauza bat, azkeneko zenbakian ez dugu egingo biderbia. Utziko dugu dagoen moduan. Osea, gehiketa egiten dugu eta emaitza doa zuzenean. Azkeneko gauza bat. Zenbaki bitarrak jartzean beti bi bat azpian jarriko dugu. Hau da, lehen jarri dudan moduan. Hau egiten da zenbaki bitarrak eta hamartarrak ez nahasteko. Bestela, zenbaki hau 1.000.011 dela izango genuke. Baina benetan 81 da. Orain, badakizu nola zenbaki hamartar batetik zenbaki bitar batera pasatze eta zenbaki bitar batetik zenbaki hamartar batera pasatzen.